Bueno, nahasmenduei aurre egitea berez oso zaila da, eta hor profesional egokien eskuetan jartzea da bidea. Baina hemendik ateratzeko puntu garrantzitsuena ez da nahasmenduen aurrean zer egin, baizik eta prebentzio fase guztietan zer egin, ez? Azken finean nola hezten ditugun gaur egungo umeak, etorkizuneko gazteak, etorkizuneko helduak, zelan lagunduko diegu gizarte berri honi aurre egiteran. Baina hemen bi gauza onartu behar dira edo ikusi behar dira. Alde batetik baliteke ondo eza igotzea, baina beste alde batetik ere ikusten ari gara positiboa den gauza bat eta da gero eta erresistentzia gitziago diogula laguntza eskatzeari. Eta hori gauza oso positibo bat da, ez? Agian estigma gutxiagotu egin da. Agian hezkuntzan informazio gehiago izan dutelako honen inguruan izan daiteke alde batetik. Nahoain ikasietena da, sendimendu guztiri eman behietela nire lekua, ez? Azkenin, gaizki bari manago, gaizki nago, laguntza eskatu behar, zeuain bakit ze puntutaino ez deten iritsi behar, laguntza eskatzeko bakit zaila dela, baino oso garrantzitsua da hitzitea, eta nahi dut sentitzea o jakitea hortikan ate ingo zeatela, da gero beste alden zaudeten hoiei ikuste balin bazu benetan pertsona bat desberdin da hola, arraro da hola, galdetu. Beldurri galdetu ez pertsona izan zagon, ez duki beldurri galdetzeko, hanka sartzeko, seguraski ingo zuena da lagundu beti, eta hitzein laguntza eskatu eta entzun, mesedez.